Batzuetan, maitagarriek tristura istant bat izaten dute, ahulesia, malenkonia une bat. Gehienek ez dakite, baina halaxe da. Batzuetan, eguzkia eskutatxerakoan gertatzen da. Zerua bioleta, ubel edo urdin ia beltz bilakatzen denean. Zeruak eta itsasoak berdindu eta bat egiten dutenean. Une horri, maitagarrien ordua deitzen diote batzuek ikusi ez, baina antzematen ditugun gauzak gertatzen ari direla sentitu ohi dugulako. Adibidez, une delikatu eta berezi horietan maitagarriak gelditu eta atseden hartzeko segundo batez pausatzea. Maitagarriak testutik begiak altxatu eta ezbairi begira geratu zen harrituta. Nire istorioa idazten ari zara galdetu zion txundituta. Ez dut zure istorioa ezagutzen, nirea bakarrik kontatzen ari naiz, erantzun zion ezbaik apal-apal.